Kaixo, gu Abendainoko ikasleak gara, bosgarrenako klasekoak. Osasunaren eguna ospatu nahi dugu, ohitura osasungarriak hartzeko. Ideia hauek proposatu ditugu. Puzgarriak frutaformekin, tailer desberdinak eta merendola osasungarria. Proposatzen dugu ginkana bat egitea, pijama lehiaketa bat eta txapa tailer bat. Kaixo, gu Abendainoko bosgarren beko ikasleak gara eta zuhaitz parke bat egitea proposatzen dugu. Guk zuhaitz parkeak egin ditugu zergatik Gasteizek, parke guztiak zaharrak dira, apurtutak daude eta grafitiekin daudelako. Zuhaitz parkeak izango ditu tirolinak, koltsonetak, baino publikoak eta segurtasun neurriak. Eta honekin agur eta eskerrik asko zuek entzuteagatik. Gu Abendainoko bosgarren dekoak gara eta gure proposamena errespetuaren eguna da. Errespetuaren eguna proposatu dugu, errespetua oso importantea delako lagunak egiteko eta beste pertsonei ondo hitz egiteko. Eta horren barruan egingo dugu mural bat, itzaldiak, ere egingo dugu lasterketa bat, TikTok blog bat eta gauza gehiago. Hola, somos del colegio Escolapias Paula Montal y hemos propuesto mejorar la movilidad en la ciudad. La movilidad nos parece muy importante para mejorar las líneas de autobuses y los bicicarriles y poner patines eléctricos. Nuestra propuesta era que pusiesen patines eléctricos por la ciudad, ya que así podemos movernos, porque en Sansomendi apenas hay autobuses para ir al centro o al bulevar o así, y pues nos gustaría que añadiesen más líneas y patines eléctricos y zonas de carga. Hogar San Joseko lehenengo debiatzekoak gara eta gure proposamena gazteleku bat egitea da. Nahi dugu gaztelekua egiteko gure lagunekin ondo pasatzeko eta erratu bat ondo opa egiteko jolasak eta dena. Futbolinak, sofak, puf, play txapelketak eta telebistak nahi ditu. Hogar San Jose ikasten dugu eta bigarren mailakoak gara. Gure proposamena neraberako parke bat egitea da. Gure proposamena pistan egin nahi dugu gure adineko jendearekin egoteko eta leku batean geratzeko. Lekua propos bat behar dugu jolasteko eta estalita. Kaixo, gu gara Paula Montalesko hirugarren DBH-ko maila eta proposatu dugu janariaren jaialdia. Zer egingo dugu gure jaialdian? Gu nahi dugu beste herrialdeko pertsonak ezagutzea. Adibidez, nola jaisten dira, nola da bere rutina, nola bizitzen dira herrialdean, nola jaisten dira, nola da bere janaria, eta adibidez Afrikan, Asian, etc. Sarrera doaina da eta munduko janaria dago frogatzeko eta ikusteko. Ere bai daude umeak, jolasak umearentzat eta ere bai dago tailer bat sukal gatzeko. Eta ere bai egongo da gauetan munduko musika. Eta ere bai DJ bat. Egiten da ostiraletik igandera eta egongo da Mendizabalan edo Virgen Blanca. Hola, somos Kalimba, una asociación de música y percusión, y os vamos a presentar nuestra propuesta que es en actividades multiculturales de Navidad.
El motivo por el que hemos elegido esta actividad es para que todas las personas tengan una buena experiencia en las actividades que tenemos. El tema se trata sobre conocer cómo se celebra Navidad en distintos sitios, como bailes tradicionales, comida tradicional y canciones. Y otras actividades que hemos pensado son los bailes tradicionales, karaoke navideño, galletas navideñas y venderlas, y hinchables y más cosas. Kaixo egunon, olabidekoak gara, hirugarren mailakoak, eta gure proposamena adopzio eguna da. Gizarte etxetan edo Armentian egingo da, eta aktibitateak egongo dira txakurrentzako, katuentzako eta animali guztientzako. Mozorro denda bat egingo du, denda eta desfilea. Kaizeguno, LH3 bekoak gara. Gure proposamena parke reziklatu bat egitea da. Eta materiak erabiliko du. Harriak, sokak, gurpilak eta gauza gehiago. Oraindik ez dakigu non egingo dugu parkea. Lasarte, Olarizun, Salburuan, Armentian eta toki askotan. Eskerrik asko gure proposamenak entzuteagatik. Agur, agur. Kaixo, olabideko hirugarren dekoak gara eta lagunaren eguna proposatu dugu. Proposamenak mai jolasak, festak, merendolak eta gauza horiek izango dira. Lagunaren eguna ospatzea aukeratu dugu, uste dugulako garrantzitsua delako eta egun ona pasatuko dugulako. Guko labideko ikasleak gara eta LH3koak eta gure proposamena kirolen eguna da. Pentsatu dugu, igual aldugula egin kirola gaizotasun pertsonak daukatenak. Adibidez, futbol bat baloiak kaskabel bat daukadala barruan eta jakiteko non dagoen baloia. Eta ere, laguntzaileak euki behar dituzte, ze igual baloia joaten da barra batera eta bera joaten da barrera eta txokatzen da. Garrantzitsua da, kirola egiteko, indartxu egiteko, laguna egiteko, eta beste jolasa ba, jatik jolasteko, eta ere osatzen zu egoteko. Kaixo egunon, guk Olabide ikastola seigarrena gara. Gure proposamena da animalien eremu bat egitea. Zergatik aukeratu dugu? Aukeratu dugu animalia abandonatuta daudelako hor usteko. Eta oporretan nahi baduzu hor usteko ere. Ba, egongo da animaliak jolasteko eremu bat, ere animaliak oporretan usteko lekua, jateko eta aurra edateko lekua egongo da animalientzako, animalietarako denda bat, igerileku bat, katuentzat raskadoreak, irudiak informazioarekin animali buruz, jolasak, eta kokapena izango da Salburuan edo Olarizun. Kaixo, gu Ibai eta Unaz gara, Olabide ikastolan ikasten dugu, seigarren mailan gaude, eta gure proposamena da kanbio klimatikoaren aurkako eguna egitea. Horretarako, egun hau ospatu nahi dugu
aldaketa klimatikoa ekiditzeko. Eta egun horretarako ekintza batzuk egin nahi ditugu. Bizikleta martxa bat egin nahi dugu, botila bidez egindako kamisetak, botila challenge lehiaketa bat, goitibera kotxe birziklatuekin, zuaitxlandaketa bat, eta itxuentxako eduki ontsiak, eta mural bat egin nahi dugu. Kaixo, gu Olabide ikastolan ikasten dugu, zigarren mailakoa gara, eta gure proposamena umeen kulturgune bat da. Guretzat importantea da, etxetik ateratzeko eta lagunak egiteko. Egongo da futbolina, pinponko maila eta gauza gehiago. Gu Olabide ikastolako ikasleak gara, LH6 taldekoak eta gure proposamena ingurumenaren astea da. Hau, guk egiten dugu ingurumena hobetzeko eta kutsadura gutxitzeko. Egun honetan, bi lehiaketa egingo ditugu. Tapoien lehiaketa eta sabora hartzeko lehiaketa. Baita ere, kotxerik gabeko egun bat izango da. Landare autoktonoak landatuko ditugu eta mural batzuk egingo ditugu.